Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Donezte bera hurbildu gara gaurkoan ere. Niko Mindegia, eskualoiko jokalari profesionalarekin egotera. Kaixo, Niko, zer moduz? Iepe, agurdian, arrontongi, eskerrik asko. Bueno, leku berexia dugu. Hau, zergatik? Nun gaude? Bai, herriko plazan, behar zanan, eta hemen, oroitzapena uniz, eta oain ere etortzen gara unitz, lasoa partidu ikustera, eta umetan egiarren ordua unitz pasatuak. Udan hemen egoten ginen beti pilotan edo raketan edo. Bai, ordua unitz pasatu egiarren hemen, eta herriko ere leku berezia da ez, hauniz biltzen gara hemen, eta leku politia egiarren bai. Lehenik eta behin, aurkeztu ezazu zure burua? Nire burua, eskubaloi jokalari da, baina batez ere Donezte bar bat, beti erreka elkartearekin hemen hasi nintzena eta Donezteko tipo bat. Nun sortua? Hemen bertakoa naiz, hemen Doneztekoa eta egiarran beti oporretan eta aldutenien tortzen naiz. Hemengoak egiarran arronte hemengoak era eta Doneztekoa eta Malerrekakoa. Nunga egiten duzu zure burua? Bai, hemengoa, egiarran arron identifikatua sentitzen naiz, hemengo jendikin eta hemengo bizimodukin eta bai, aldutenian tortzen naiz eta bai, hemen gustora egoten naiz bai. Berez Donezte betarra peto-petoa, ez? Bai, egiarran zonalde honek badu zerbait, errekako beti erratzen dugu lainoaren kumia gerela eta egia da, lainoaren umeak eta bai, beti, baina ez ni bakarrik, hemengoa den guztia beti voltatzen da honara eta badu zerbait honek bai. Harritzeko modukoa bada ere, aipatuko ditugu zure haurtzaroko oroitzapenak eta balduzu burura etortzen altzaizu olako momentu xelebraren bat edo? Momentu aniz, beti hori, beti umetan nahiko kalekumiek izan gera eta hemen beti kirole egiten, trastadak egiten, ez ginen gelditzen egiarran eta oroitzapenak beti horreri buruz izaten dire, beti kalean edo hemen pilotan, beti kirolakin, trastadak egiten, beti kalekuak izan gara, arron kalekuak hemen. Eta zertan jolasten zineten olako joku bereziren bat baltzenuten? Pilotan hau nitz hemen raketan eta udan eta hola denbora honekin, gabeko ez dakit orduak arte egoten ginen hemen. Eta nire kasun bai eskubaloian eta beti hau nitz 10 urteetan hasi ginen. Nire atxatz baitzen entrenatzaile ere bai, eta beti frontoian sartuak eskubaloian eta oroitzapenak hau nitz hortik dabiltza bai. Bihurria zinen ala txintxoa? Bihurria, arron bihurria. Bihurria minio gehiago mugitua, ezin gelditu. Beti, atxak beti erraten ziren, ez nuen haunitz jaten gaina, jateko ez nuen denborarik hartzen ere. Eta atxak beti erraten du, beratzele preokupatzen ze energia badu, erraten ze energia mugitzen da badu, ez zaila espresatuko. Aizeatik edo hartzen zenun energia? Bai, haunitz, hola txartxarra nintzen eta bai, arron mugitua, ume arron mugitua. Eta eskola oroitzapenak eta baldituzu gogoratzen ezakit txuri beltzean, koloretan? Ez, oainik koloretan, ez naiz aintzarra. Bai, eskolak oroitzapen hona gainera, hemen herri txikiotan pasatzen dena lagunekin eta oroitzapen honak. Hemen 15 urteak arte nintzen eta oroitzapen, memoria da selektiboa ez, orduan gelditzen zen oroitzen zera beti gauza honetaz eta txarrak atzentzen dira. Eta handitzearekin zer izan naiz denuen? Idea uniz nituen, beti erraten nuen lehen tenista izan nahi nuela, gero pilotaria eta
rockerua edo zein gauza, ametsa unitz izan ditut. Eta haurtzaroaz aparte ere, gazte garaiaz arituko gara. Nola oroitzen duzu zure gazte garaia? Bueno, gazte garaitan Iruñera joan nintzenen eta diferentea izan zen, ez? Paso nahiz eta, karo, gain iruditzen zait tonteri bat dela, egun haietan arata joan nintzen eta paso ondia eta nahiko zaila, galtzen da kontaktu pixko eta adin horiek zailak dire eta nire abetu zuen nire aldaketa honiz, nire buruan eta kontaktu hori pixko galtzen da hemengo lagunekin eta gero bueltatzen nintzen, hasieran pixko eta raro sentitzen nintzen, ez? Eta nahiko zaila izan zen, gero han ere suerte izan dut laguna honiz eta beti, eskubaloian egon eta ere ambiente hortan, giro hortan segidu nintzen zara eta aldaketa handia dago umetatik gaztaro Iruñera pasatu nintzenin. Baina, hor ere, azkenin, adina urteak pasatu ala, oroitapen arrantonak. Eta ze ikasketak egin zenituen? Hor batxillerra ikasi nuen Iturraman, Iruñan, eta gero 18 urtetan hasi nintzen INEF egiten Gasteizen, eta orain jarraitzen dut, ez dut fundamento handirik egin, eta orain Madrilen egiten dut distantzian, eta orainik ez dut akitu. Era INEF edo ikasketa horiek egin zenituen halabeharrez edo bokazioz? Bokazioz, beti umetatik garbi nuen zerbait kirola munduan egin nahi nuela zerbait, eta espero nozbait jakitzea. Eta gaztetan errebeldea zinen? Bai, rebelde punto bat banun, mino beti ere ez nintzen pasatzen errain punto batera, beti burua izan dut nahiko garbi, eta nik uste kirol kulturan ere sartu hau naizelako beti limite bat edo errateko modun limite bat izan dut. Mino bai, nahiko errebelde, mino erresponsabilidea punto horrekin. Beraz, kirol kultura hori esan diazuna, limiteak edo jartzen zizkizun zure bizitzan? Bai, hori nik uste naturalki tortzen dela, ez? Giro hortan sartu da zaudenin, eta nik kirolakin nahiko disiplinatu izan naiz beti, eta ero puntuak ere izan ditut, baina nahiko disiplinatu eta nik uste horrek hauniz lagundu edo bideratu nahuela ere bai. Nomada izan zara beti edo gustatu izan zaizu leku berdinean bizitzea? Ez, aldatu nahiz hauniz modu hortan. Lehen, herrikua eta aldaketak hauniz kostatzen zitzaizki da. Igual Espainiako selekzioekin joan, 13 urtetan erdara ere badakizu, baina, Andaluzatekin juntatzen den hostirik enteintzen, eta bai, kostatzen zitzen. Orain egierran, bai, atzerrira eta joan nahi zenetik, aldatu burua ere idekitzen zaizu, eta bihurtzen zara bertze persona bat modu hortan, eta orain etzait bat ere kostatzen egierran, malet hartu eta edozein lekura joateko, eta moldatzeko ere nahiko arrastasuna dut, eta orain nahiko nomada sentitzen nahi. Eta lana eta bizitza bide batez ere uztartzeko, balduzu alako hobiren bat? Bai, baina, hobiak ere kirolakin, beti mendian, honiz gustatzen zen mendien ibiltzia edo bizikleta. Beti ere lagunakin, honitzi bila naiz bakarrik ere, baina bakarrik bizi naizelako eta atzerrian eta hola, baina bai, mendira joate, pixko eta abentura mota horiek gustatzen zizkita honitza. Bizi lanerako edo lan egin bizitzeko? Lan egin bizitzeko eta alba da lanik ez egin hori garbi dago, baina bai, lana egin behar da, eta ez da arraxa lana bat arraptzia gustatzen zaizun edo bokazio hori, eta hemen gutxiko gaur egun, ikasten da, ikasketak egia da, bakotxak bere bokazioari tiratzen ikasten dula, baina gero harrapatzeko lan hori eta zaila da, baina bai, azkenin lana behartu edo gustatzen ez zaizuna egiten bada doble lan kostatzen da. Eta bai, lana egin behar da nik uste mentalidad hori lo justo albalima da benti. Eta zure kasuan, gustoko duzu egiten duzun lana? Bai, nik ez dut lana bezala hartzen, ez ezin da konparatu langile bat edo gure bizitzakin. Egia da, ofizio bezala, bai, ofizio da, eta hortara dedikatzen dugu gure bizia, baina ez da lana bat, ez da lana egitea. Lana egitea bertze gauza, nire buruen behipin bertze gauza bat da. Eta egia da, ezin dela konparatu. Gogorra da eta baditu bertze gauza batzuk, baina bai, ez da lana bat. Ofizioa eta bai, ordu pasatzen dire eta gauza txarra honiz batzu, baina lana batekin ezin da konparatu. Niko, eta adina itzinera joan ahala, uste duzu bizitzarekiko ikuspuntua ere aldatzen joaten dela? Bai, dudik gabe. Nik uste evoluzio konstante baten gaudela denak ere eta pasatzen zaizkizun gauzakin burua aldatzen da, eta nik ezin du konparatu oraingo niko edo 20 urtetako niko, persona berdina da, baina aldatzen da, burua aldatzen da.
ona. Euskaran babesteko, euskaraz jolasteko, ona bostekoa ona. Euskaraz jolasteko, euskaraz bizitzeko. Nola sortu zen zutan, eskubaloiko jokalaria edo izateko, grina, kontzientzia, gogoa? Nik uste naturalki etorri zela batez ere entrenatzaile zen, hemen ohitura handia eta anaia ere hasi zenein, ja bideratu nintzen hortara. Beraz, gogora ekarri ditzagun zure hasierak eskubaloian. Bai, oroitzen nahi zenein, 10 urteetan dola atxak hartzen gitu ni eta lan adineko batzuk, eta hortxe kanpoan bi barrotekin horra hasi ginen lehenbiziko movimentu keita egiten, eta begierran hori hortaz horitzen naiz. Eta eroan frontoian beti zaharragokin ez ginelako juntatzen taldea montatzeko hainbertze mutiko, baina bai hortxen horitxapenak antxitut frontonan lehenbizko. Eta baduzu halako anekdotaren bat baita ere oroitzapen politaren bat eskubaloian jolasten zen lagunekin eta bar? Bat badut beti burura etortzen zaitena, nik uste lehenbizko bigarren partidua izan entzen zanen itxun ez dakit 12 urte horrela eta eginen 15-16 urteko mutikokin, eta nahiakin eta hola eta sartu nun gol bat, lehenbizko gola izan entzen. Eta jendea eta angrada dago armaiak daude onduan, altura behin, eta horretzen ez, lehenbizko gola, eta erdine garrez eskua pasatzen, hola, bastante pelikulero horra dut irudia. Eta nola oroitzen duzu ja profesional mailara, igo zinen lehenengo egun ura? Bai, lehenbizko partidu horretzen ez, 16-17 urte izanen itxune hola, eta itxu nintzen Porlanekin, ez Porlanen orduan zen jokalari famatuak zeuden, eta horretzen ez siestan eta partidu nintzentik nerbio onditz, eta bai, nerbioak bat ezen nerbioak horretzen ez nerbio onditzekin. Eta kronologikoki hitz egingo bagenu zure profesional bideaz, nun hasi zinen? Bueno, profesionalki, berez, Iruñan hasi nintzen, anaitasunan, utzia, San Antonietik utzia, bigarren maila zenan, 19 urtekin, eta hor hasi nintzen pixko ja, profesional bezala gero hortik aintzina, Iruñan San Antonio 4 urte, gero Logroñon eta gero atzerrira, baina bai, bigarren mailan urte bat eta hortik aintzina ja 10 urte egin ditut lehendabiziko mailan. Eta atzerrira joan zinenean, nun hasi zinen? Bai, hor pauso txiki bat eman lehenbizko Iruñetik Logroñora, baina ondoan dago, eta hor erabaki nun lehenagotik ere buruan nun, atzerrian aukera izan ezkero joateko, eta hor atezitzaidan Hungariako zera aukera, eta 3 urterako joan nintzen ara, eta egerran, Hungarian ez duzu referentzia hundirik ere, Hungarian nolakoa izanen den, ez da Frantzia edo Alemania bezalako, orduan referentzia gutxi eta abentura bezala, baina egerran nahiko ongi moldatu nintzen. Zergatik uste duzu? Profesional mailara igo zinela, eta zeintzuk diren zure berezitasunak eta zure gabeziak ere? Bai, bueno, aukera sortu zitzaidan pixko bat ere, krisi ekonomikoak kirolan sartu zenean, hor entrenatzaileak izautzen ninduen Espainiako selekzio juniorretik eta hortik sortu zitzaidan aukera, eta nik uste aukerak probestu ditu dela ongi eta horregatik ere segitu dudala beria. Eta zegatik, bueno, jokalari pixko bat desberdina nintzen, txikia nintzelako eta pixko bat abiadura eta gogoa unitzeko jokalaria eta ez dakit pixko bat hortik ere razako jokalaria hola pixko bat holakoa nintzelako. Zure berezitasunak eta zure gabeziak ere? Bai, pixko bat igual berezitasuna hori, ez, abiadura eta jokua dinamikoa pixko bat hola eta gabeziak, bueno, ez naiz hola jokalari Europa mailan eta hola ez naiz goleatzailea adibidez eta golak sartzea gehiago kostatzen ze bertziri bino eta hortik baduz hobetzeko gainik gaunitz. Europa mailara ja joan zinenean, erabaki gogorra izan zen zuretzako? Ez, egiarran ez, erran dizuten bezala banun pixkoa ja burutan lehenago ere ez dakit, aventura hori edo Europan ilusio hori edo. Eta, hombre, momentu zaila dira, hasieran ezberdinak hizkuntza ere hartu arte pixko bat eta ez hori bakarra eskubaloian nola ulertzen duten ere kultura, modua, hitzeko modua eta dena, baina ez gogorra bezala ez dut hartzen ez, egirran momentu zailak badire, baina gogorra bezala ez. Momentu onak eta momentu txarrak ere izan dituzu, suposatzen dut? Bai, momentu txarra eta zailak haunitz, lesiok ere bai, belaun hautsi nuenean eta zailak haunitz eta gehioan bakarrik zaudenean, baina bueno, bakarrik zaudenean ere
zure burua bihartzen duzu tristezia hortik atetzeko titaz, bertzela amargatzen zara, orduan horrek ere bultzatzen zaitu eta laguntzen duen izan gero arazoetatik atetzeko. Zertan lagundu zaitu agian kanpoan bizitzeak? Pues adibidez, aparte hizkuntzak ikasi eta burua pixko bat ideki eta independentzia hori nola manejatu ere bai, moldatzen zara. Eta horrek gero laguntzen dizu ere bizitzea hor, inorekiko dependentziarik ez izateko, ez zara agobiatzen hain bertze, ez, bakarrik eta gero adinakin ere lesioak eta laguntzen du, arazo dituzunen hortik atetzeko, zulotik atetzeko, nola bizi izan duzu, badakizu gutxi gora bera nondik segitu. Hungrian, Danimarkan, eta oraingoan Frantzian zaude, ez? Nola sortu zen Frantzian egoteko aukera hori? Berdintxu, azkenin hor mundu hortan sartzen zarenin, badakizu representantekin eta jende azkenin elkarri zautzen dugu denak eta Danimarkan ere arazo batzuk ekonomikoak izan genitun eta hau sortu zenen, ez nuen hauniz dudatu, ez? Gainera, Frantzia hemen hurbil izan eta hizkuntza ere agude ikasten da eta eskubaloia berdintxua da, orduan segidun erabakin. Trebea zara hizkuntzekin? Erraztasuna dut, ez naiz lotxatia horrek ere laguntzen du eta naiz eta gaizki egin segidun hasten nahi solasin eta hori ikasten dut eta horrek hauniz laguntzen du, lotxatia ez izatea eta hauniz solastiak ikasteko eta laguntzen du. Familia, lagunen eta jendearen berotasuna jaso duzu? Haunitz, batez ere hemen ere kirolarekiko badugu afizio haunditz eta batez ere eskubaloiak eta hemen errekakuk eta familiak eta gaur egun gainera internetez eta komunikazio garraxa da, orduan ez zara lehen bezala han urruti sentitzen, gaur egun hemen zaude eta denataz enteratzen zara momentuen eta segidon itzen zara hortara. Zerk ematen dizu eskubaloia eta zer kendu? Zer eman? Nik nire bizia ez dut imaginatzen orain eskubaloiei gabe, ez? Azkenin beti honeiz hortara lotua eta eman didana mino gehiago da, beti batera bizitu izan gara, orduan ezin dut imaginatu nire bizia eskubaloia. Kendu, kendu ere ez dit deus kendu, azkenin zuk erabakitzen duzun disegitu. Kendu, hori egia da, familiekin eta lagunekin eta momentu honiz ezin izan ditut batera bizi, baina hortara batetik kendu, bertzetik eman, azkenin horreka mantentzen bada nahikoa da. Momenturen batean burutik pasatzaizu onuntza bueltatzea? Hori pasatzen zaizu, hori momentu zaietan eta erratzen zu, adibidez Hungrian edo Danimarkan nintzenin kobratu gabe eta zeiken denik hemen, ez? Hain urruti eta gainera gulko egoera batean, gero buelta ematen zaio eta hau beti egonen da hemen. Uste duzu zure bizitza desberdina eskubaloiri dagokionez desberdina izango zela Frantzian egon beharrean kasu honetan, hemen egongo bazina? Arrondi. Ni ere desberdina izan nitzeke, seguro nago, atzerrira joate horrek gauza uniz aldatzen dizkizu buruan eta desberdina izan nitzeke, seguro hemen. San Antonio nintzenin kapitaina eta betian egona 8 urte zen kategoria juveniletan eta nintzen orduan burua nik nuen han egoteko eta hemengo gainera holako gara. Aukera bali badugu itxien egoteko, hemen geldituko nintzeke. Hola sartatu da eta desberdina izan nitzeke. Gaur egun, hogei egunera arte, zer suposatu du zuretzako eskubaloiak? Eskubaloiak ez dena, nire bizitzako oinarria izan da, nik uste ez dena dago, dena egiten duten gehiena da eskubaloiari begira eta gainera ni nahiko tipo refleksiboa naiz, ez naiz partidu baten dut itxera joan eta eskubaloia kostatzen zait hori burutik entzia, orduan nire bizitzako oinarria erran dezakegu. Egindako zure bizitzaren olako balorazio bat, zer aipatuko zenuke? Zer aipatu? Ez dakit, momentuz behinpin. Ez dakit, gauzak ongi egiten ari naiz, kirolari begira, nahiko disiplina eta hori arro goteko modua da. Eta batez ere nola nik uste konfliktuak eta eskubaloian eta mundu profesionalen konfliktuak eta sortzen dire eta horiek alde batera uzten jakin izan dut eta ez dakit pixko bat naturalki eta erlazio onak egiten eta nik uste beharrezko dutela, ez nik funtzionatzen dut dauniz feeling horrekin eta ez hainbertze pentsatu edo berekoitasun hori pixko bat aldentzen saiatu naiz eta nik uste hori horretaz arro nagoela. Errepikatu beharko bazenu zure ibilbidea, mantendu edo zerbait aldatuko zenuke? Bai, aldatuko nituzte gauza honiz, nituzten faia honiz eta
bai, aldatuko nituzte gauzen. Batez ere San Antonion hor momentu zailak izan itun eta gazte nintzen eta responsabilitatea unitzeko kapitaina nintzen eta bueno, egoera zaila eta claro, ez dakizu zer egin eta gaur egun jakizkidan gauzekin ez berdin jokatuko nuke, baina bueno, pasatu zena pasatu da eta listo. Uste duzu akatsetatik ikasten dela? Bai, akatsetatik bino gehiago esperientziakin, ez, akatsetatik. Eta jendik erratzen du akatsetatik edo galtzen ikasten dela, nik uste gehiago ikasten dela irauzten eta gauzeko ongi egiten, ez, errepikatzeko, baina egia da akatsetatik edo esperientzia hortatik, batez ere berriz ez egiteko. Eta orainera bueltatzen baldin bagara, gaur egun zein da zure egoera? Nego egoera, bueno, Frantzian egiarran talde egun batian nago eta egoera ez dakit erosoa da, ez, erosoa, orduan behinpin gauza horiek, arazoiek kendu eta nahiko lasai, ez, eskubaloiaz disfrutatzen, ez, batez ere hori kirola edo haitze horretaz disfrutatzen ari naiz eta hori da importantina. Eta etorkizunera begira, nola ikusten duzu zure bizitza? Bueno, etorkizunari begira ikasketak akitu eta kirol mundua ez dakit gorputzak eta buruak erraren dit noiz akituko den eskubaloian hau, ez aukera ditudan edo. Ezin da plan honitzek egin, urte bat edo bi eta gero egunetik egunera aldatzen da honiz, orduan ez dut sobera pentsatzen ere etorkizunan zer etorriko den. Eta nun gustatuko litzaizuke izatea zure etorkizuna hemen, Nafarroan edo Europa mailan? Bai, nik uste una buelta egin dudala, behinpin buruan beti hori izan dut eta hola segitzen dut. Ez dakit, honiz gustatzen zait hemengo bizia eta lagunak eta denak hemen ditu familia eta dena eta arront hemengua naiz eta nik nire burua hemen ikusten dut, gero ezin da erran, baina bai, hemen edo Iruñen edo Donostien, ez dakit hemen zonalde honetan ikusten dut nire burua. Txomin mindegia, Nikoren eita, zer moduz? Bueno, nonbait hor, erraten dena, nonbait hor, bai. Norakoa zen, Niko txikitan? Bueno, agiz mutiko zintxoa, mugitua, beti mugitua. Flako, agiz guapoa, por cierto. Orain ere ala omen da, baina niri gizondu denetik ja ez da horren guapoa, txikitan zen. Eliak uskurra, eskarola bazalako esaten zuen, flakoa eta mugitua. Ama beti egoten zen kezkatua, mutiko nahi gutxi eaten du, eta ez da, lasai. Hola mugitzen den, holako energia duen zerak, nahiko janen duduik gabe, nik behin ere ez dit ikusten hola geldirik, etxopolo eta ja, zordu. Nondik hartzen zuen energia txikitan? Energia barrenien egoten da, eta honek bazun hasieratik haunitz. Eta gastatu egiten zuen, gastatu beharra, bestela lehertuko zen. Eta hori nabariz zitzaion, eta orduan energia kanpotik hartzia gutxi eskizun zen, barrenien bazeukan haunitz, orduan hori ez zuen gehiago behar, ja nahikoa zuen horrekin. Holako anekdota xelebreren bat edo bururatzen zaizu? Ba, ez, anekdotka xelebrerik ez, beti izan da, xelebrea bera, nahiko liderra izan da berak nahi gabe. Eta erran izan dira, eta hemen eskolan, eta semea da liderra, nahi gabeko liderra, lider positiboa da, eta holakoa da, eske beti itxentxu gauza unitz, eta edozin gauzarako prest, lagunekin agitzongi konpondu da beti, eta gainera, estudiotan ere nahiko nota honak, eta orduan hori. Eta anekdotak gutxi, beti agitzongi funtzionatzu izan du, gutxitan erran izan behar diot, gaizki egiten ari zara, tarteka bai, mino gutxitan. Eta eskola garaietan, esan duzun bezala, ikasle fina zen edo? Agitz fina. Behin ere ez diot erran behar izan, gehiago estudiatu behar duzu, behin ere, alde horretatik sekula. Eta aurretan, umekeriren bat, kristala bat hausten zula, ez dakiz ze, bizikleta bat ez dakiz zer egiten zula, baina lagunekin eta gauzoi deneri gertatzen zaio. Bronka txiki bat, eta hola konpontzen genuen, minio, ez dit lan handirik eman egierran. Eta txikitatik somatzen zitzaion agian kirolan bat destakatu inbertzula? Bai, segidu. Begira, anekdota bat zela, eskubaloian, sekula santan ez zunukitu baloi bat, txiki-txikia zen, eta ni egun batin hor eskolako patioan hartu nuen bera eta bere kuadrilla, eta bera, hori ez baloi bat, bota, ni porteroa naiz, bota,
Eta hartu nintzen, unek bazakila saltatzen eta airean baloia botatzen, minio ez dakit zenbat urtekin, 8 urtekin, no? Eta erratu, hau ez da posible, nola nondik koordinazio naturala da hori. Eta edozin kirolarako beti almena izan du eta disfrutatu egiten du gainera kirolan, beti, txikitatik krosa dela, judoan ere agitzona zen, edozin kiroletan moldatzen zen ongi, eta gainera disfrutatu egiten zen. Eta gainera zure kasuan, bere aita, baina baita ere bere eskolako konsergia bezala egiten zinun lana, gaur egunera arte baita ere, eta bide batez ere eskubaloiko entrenatzailea zinen. Baita ere. Eta orduan, klaro, gaina herri txiki bat da, eta eskubaloian dago eta ibiltzen ginen talde egiteko adin desberdineko jendikin. Hau hasi zen, lehenbizik urteko alebina zela infantilekin. Eta destakatzen zuen ja, txiki-txikia zen, bueno, geldiezina zen bomba bat. Eta hola, ibili da beti, bere kategori ondigokin haitzen, eta, bueno, almena den bitartean nik uste hori komenigarria dela. Exigentziak ekartzen du hobekuntza. Eta hau bere burukin ere agitz exigentea izan da beti, agitz. Eta nik ere exigitu egin diot, holakoan naizelako, eta bien artean egin dugu pastele errazkenean. Eta familia, beti bere ondoan egon zeate ja Europa mailan eta jokatu izan duenean eta etxetik kanpo egon da. Familia ondoan izan du beti? Ondoan, hurbilan bai, ondoan fizikoki ezin dugulako, bai ekonomikoki eta bisitak egin izan dizkiogu, baina ondoan bai, beti. Komunikazioa gitz hurbilekoa izan dugu eta bueno, alde horretatik nik uste bera ere kontente gonen dela, eta beti apoiatu izan dugu, kritikatu ere bai, behar deni, ni aiztin aipatu da mazala, nahiko exigentea naiz, eta guainik ere, ja ez da umea, semea da, eta gurrazok ez gara, guartzen hau niztan 30 urte txostela, eta iruditzen zaigu, pues igual erraten dugu, hau gaizki dago, hau benga, hemen egin behar du gehiago, gutxigo, pues lo que sea, baina babesa beti berarekin egon gara bai. Nola uste duzu izango dela bere etorkizuna? Nola gustatuko litzaizuke aita bezala? Pues bueno, nik uste etorkizunean gehiago disfrutatzen du, baina kirol profesional baten bizitza nahiko krudela da batzutan, nahiko gogorra da. Eta honek ez daki zer den, baina nik uste eguneroko bizitza normaltzen denin, lan polite bat harrapatu eta bizitzan plantatzen den, asentatzen denin hola, nik uste hobe biziko dela orain bino. Berak uste du orain agitzongi bizi dela, nik uste hobe biziko dela gero. Gaina, koltsoi txiki batekin, pizkot diru erabazten horrek lagunduko dio gero, etxe bat erosi behar badu, ez du ibili beharko bizi guztien pagatzen etxe hori, eta gauzoi lagungarri dira, gero soldata hori disfrutatzeko gehiago, ez? Nola definituko zenuke zure semea hitz batean? Imprevisiblea eta erakargarria. Gizartearekin konprometituak izan bar gara? Bai, nik uste baietz, gaina gaur egun gehiago ez, gauzak dauden bezala eta ikusita ze pasatzen den. Egia erran, bakotxan erresponsabilidadea da hori ez, bakotxa ikus barra du, eta nik adibidez garbidez gero eta gehiago izan barra dutela, zen naiz pasota bat eta atzerrean egon eta gehiago, baina egia da garrantzitsua dela, eta azkenin informazioa dunak gaur egun boteria du, eta gaur egun informazioa gauniz manipulatzen dira, lehen bezala, beti izan den bezala, eta bakotxak ere bilatu behar du eta ikus behar du bere informazioan unin bilatu, eta baina bai, egia da importantia dela. Bidaiatzea gustuko duzu? Bai, haunitz, eta orain hizkuntzak ikasi ditut eta arrasagoa da, eta gaur egun ere arrasa da, informazio interneten eta begitu eta munduko edozein puntatara ibaten altzara, eta
Baina gustatzen zait, uniz bidaiatzea pixkot abenturakin zerikusia duen gauzakin. Eta nora joango zinateke gustora? Gustora, pues, burutan dut aspalditik Hego Amerikan hor zerbait egitea edo Zelanda berrian. Eta egun bateko ateraldi batean, zer nahiago duzu, hondartza ala mendia? Hombre, aukeratu behar bali madut hola, eguldi honekin eta mendia nahigo dut, baina al badima da, mendia eta erotxak hondartzara. Eta herria, ala hiria? Herria, dudik gabe, hola, egun bat pasatzeko edo hiria hunditara eta, bueno, turismoa ere hola gustatzen zait, baina bainera ez naiz egin hola estresatzen naiz, nahigo dut herri txiki polit bat, hiri bat baino. Beraz, herria handia edo txikia? Herri txikia, nahikoa, denetik baduna, baina Donezte be bat bezalako bat. Mitozalea zara? Bai, arron ameslaria, mitozalea eta fantasia uniz gustatzen zait. Bizitokiak eman dezake biztipoza? Bai, nik uste bai ez, eman dezake, edo gehiago lagun dezake, edo bai, nik uste bai ez. Lasai eta ongi egoteko leku sekretu bat. Leku sekretu bat, lasai eta ongi. Bai, mendi politen bat, edo bista hon bat, edo... Ez mendia, baina, bueno, bai, naturan hola leku politen bat, bai. Mendizale amorratua zara, ez? Bai, bueno, amorratu, hemengo izan ta zaila da ez izatea, ez? Baina bai, gerran gero eta gehiago gainera. Lasai eta ongi egoteko egoera bat. Egoera bat, garagardo bat eskun. Irakurtzeko liburu bat? Irakurtzeko liburu bat, La historia interminable. Filme bat? Filme bat, Show de Truman, beti erraten dut berdina, baina, bueno, Show de Truman. Abesti bat? On a Dish, Rammstein. Jurritxu zaiten lemizkoa. Sukaldari trebea zara? Ez nahi sobera, egiten dut hola gauza, oinarrizko gauzak. Gustatzen zait, musika patzen dut, egiten dut, baina ez, oinarrizko gauzak. Hizkuntzaren inguruan, ze evoluzio edo ikusi duzu euskararen inguruan? Euskararen inguruan, bueno, orain behinpin, ez dakit, erraistasun gehiago dago solasteko, eta jendek egiten du, egiten du gero eta gehiago, eta nik uste euskara momentu honen dagoela bain. Nola gustatuko litzaizuke izatea mundua, hemendikan 50 urteetara? 50 urteetara? Nik uste bide txarrean doiela, baina gustatu, pues ez dakit, pixkoa da kapitalismo edo materialismo ezinezkoa da gaur egun hori aldatzea, baina ez hain materialista izatea adibidez. Harremanak lantzeko modua, gazten artean, aurren artean, uste alduzu gaur egun egokiak direla? Bueno, egokiak desberdinak dira. Niri zait hauniz gustatzen gaur egungo zera, hain teknologikoa izatea, ez dakit, konversazioak eta hola, baina, bueno, da ona da eta mundu evoluzionatzen ari da, baina bai, egia erran, aurpegiz aurpegi edo hola politiagoa dela interesgarria, baina, bueno, galdu da pixko bat bai. Zoriontsu izateko errezeta bat? Sobera ez pentsatzea zorientasunan. Niko Mindegia 3 hitzetan. 3 hitzetan? Tipo normal bat. 3 hitz. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.